Bideo honetan liburuko 78. ariketa egingo dugu. Ia, lehenengoan, badaukagu hor bi erro desberdinen biderketa, bai? Eta gero beharretuta. Lehenengo fijatu behar garena, da, erroen arteko biderketa egiteko, errotzaileak ia berdinak diren. Bai? Desberdinak direnez, ipini beharko dugu, errotzaile berdina MKT-aren bidez. Vale. Orduen, izango litzateke 3 eta 2 artean 6. 6. Orduan, erro baliokidea aterako dugu. Eta izango litzateke, 6 zati 2 bi, beraz, 5 karratu, eta 6 zati 2, zati errotzailea 3, beraz, 5 ber 3, bai? Atera duguna da, erro baliokidea, bai? Zergaitik, lehenengo kasuan 5 ber bateren, dalako 5 ber 2 zeiren, bai? Izatiki baliokideak bilatu dugu. Bueno, Orduan, errotzaile berdina daukogunean, orduan emukiko genduan, erro berdinean, 5 karratu, bider 5 ber 3, bai? Orduan, kasu honetan, ikusten dugu zelan errotzailea eta berretzailea berdinak diren, bai? Beraz, emaitza izango litzateke, errokizuna dagoen bezala, bai? 5 karratu, bider 5 ber 3, 5 ber 5. Hurrengoa. 5 erro 3, bider, 5 erro, 3 karratu, erro 3. Bale. Hemen bebai dekogu biderketa bat, orduan printzipioz egin beharko genduna, izango litzateke bebai errotzaile berdina ipintea bi erroetan. Baina, aztertuko dugu bigarren erro hau. Bigarren erro honetan, bebai daukoguz bi erro, bata besteren barruan, baina erdian daukogu errokizun bat, bai? 3 karratu. Orduan, 3 karratu hau, edo ateratzen dugu errotik, edo sartzen dugu hurrengoan. Ezin dugu atera, bai? Bere berretzailea, 5 errotzailea baino txikiagoa dalako, beraz, 3 karratu sartu beharko dugu, bai? Orduan, lehenengo erroa dagoen bezala, 5 erro 3, bider, 5 erro, eta orain, 3 karratu sartuko genduan, erro karratuaren barruen, bai? Orduan, 3 karratu berretu beharko dugu errotzailearekin, bai? Beraz, 2 bider 2, 4. 3 ber 4, bider 3. Vale. Orduan, ukiko genduan, 5 erro 3, bider, tamen dekogu, erro baten erroa. Eta hau da, erroen propietate bat, eta izango litzateke, errotzaileen arteko biderketa, bai? Beraz, 5 bider 2. 5 bider 2, 10, 10 erro, eta errokizuna izango litzateke 3 ber 5. Vale? Bueno. Vale. Ikusten dugunez, bigarren erro hau, 10 erro, 3 ber 5, bebai simplifikatu ahal izango genduen, ez? Eta lortuko genduan erro baliokide bat, eta izango litzateke erro 3, bai? 5 10 edo bat biren, bai? Berdina dalako. Baina egia esan, kasu honetan ez duzkupena merezi, bai? Ze, biderketa bat daukagunez, errotzaileen arteko errotzaile komuna atera behar dugu eta berriro bueltatu behar gara 10-era, bai? Orduan, pentsatzen dugu, biderketa bat egin behar badugu, errotzaileak berdindu behar dugu, bai? Beraz, 5 eta 10-en artean, MKT-a 10. Beraz, 10 erro. Eta orduan da 10 erro, eta hau dagoan bezala. Vale. Orduan, lehenengo erroa, errotzaile aldatu bada, eta orain badekogu 10, 10 zati 5 bi, beraz, 3 karratu. Eta orain, 10, biderkatu egiten duguz, eta daukagu, 10 erro, 3 ber 7. Eta hau izango litzateke emaitza. Bueno, egia esan, enuntzia honetan dino adierazi berreketa gisa emaitza, bai? Orduan, kasu honetan izango litzateke 3 ber 7 10. Vale. C. Venga. C, izango litzateke. Kopiatzen dugu. Vale. Vale, orduan daukagu bebai erroen arteko biderketa bat, bai? Baina lehenengo garatu behar dugu adierazpen bakoitza, biderkagai bakoitza. Orduan, lehenengoan daukagu erro baten erroa. Eta orduan, erro baten erroa,
izango litzateke errotzaileen arteko biderketa. Hemen daukagu bi bat, naiz eta badakizu ez dugula idazten. Orduan, 2 bider 3, 6, 6 erro, 2 karratu, bider, eta hemen daukagu 2, bider 2, bider 2. 8, erro, 2. Vale. Orduan, orain biderketa bat daukagunez, errotzaileak berdinak izan behar dira. Eta errotzaileak 6 eta 8 artean, MKTA 24 da. Beraz, izango litzateke, sartuko dugu dana erro berdinean. 24, 24 zati 6, 4. Orduan, berretu beharko dugu hau guztia 4rekin. 2 karratu, ber 4. Eta 24 zati 8, 3. Beraz, 2 ber 3. Bale, orduan daukagu alde batetik 2 ber 8, bider 2 ber 3, 2 ber 8, bider 2 ber 3, dana erroaren barruen. Orduan daukagu 24 erro 2 ber 11. Eta berreketa bezala, 2 ber 11, 24. Hori izango litzateke emaitza. Venga, azkenik D. Bale, hemen daukagu 3 erro 8, 5 erro 81. Bale. Orduan, kasu honetan, 8 ikusten dugu dagola 2 erroen artean, bai? Orduan, edo aurrera, edo atzera, bai? Faktorizatzen badugu, argiago ikusiko dugu, 8 da 2 ber 3, erro, bale? Bueno, egia esan, faktorizatzen dugu ja 81 baita, bai? Eta hau da 3 ber 4. Bale, orduan, hemen argi ikusten dugu, aztertzen badugu 3 erro 2 ber 3, 2 atera aldugula. Bale, orduan, eukiko genduan, 2, 3 erro, 5 erro, 3 ber 4. Bale, orduan, orain daukoguna da erro baten erroa, edo errotzaileen arteko biderketa. Orduan, 2 ber 15 erro, 3 ber 4. Eta horrela geratuko litzateke. Berreketa bezala adierazi behar badugu, izango litzateke 2 bider 3 ber 4, 15.